Kaixo, arratsalde on denoi. Buenas tardes a todos y a todas. Hoy estamos, no sé si en el Ecuador, ya estamos a jueves, mañana será la última de estas jornadas muy laburras, en donde en esta ocasión dos miembros del Departamento de Etnografía, que son Maite Herrarte Zurutuza y Suberri Matelo Michelena, que son licenciados en Historia por la Universidad del País Vasco, que han trabajado en diversas excavaciones arqueológicas y que además, ganaron con todo mérito ambos, uno el año 2016 y otro en 2018, en 2010, es que a mí no se me pasa el tiempo. El 2018, la beca que la Diputación Foral de Guipúzcoa tiene para el tema de patrimonio y conservación de los materiales de cultura material que se conservan en el almacén de Gordailu, situado en Irún. Aparte, son ambos unas personas que son vocacionales en cuanto al trabajo etnográfico se refiere, habida cuenta, de que es mucho más interesante tener personas que no hace falta motivarlas, sino que ellos mismos están ya motivados, saben más o menos las cosas que tienen que hacer y para mí ha sido un verdadero hallazgo el de estas dos personas que son tan cercanas, amigas y que, aparte de trabajar duramente en los temas que ya verán cómo van a explicar tanto Suberri como Maite lo que hoy se trata, son personas como las cuales puedes hablar y charlar, no es un trabajo solamente aquí, pum, se acaba la hora y me voy y si te he visto no me acuerdo, ¿no? Es muy importante eso. Y entonces, en esta beca, tanto la beca que ganó Suberri el 16 como la beca que ganó Maite el 18, acompaña a esa beca un periodo de ejercicio práctico en un museo importante que hay en la cornisa cantábrica, cual es el Museo del Pueblo Asturiano, que dirige Joaco, en Gijón, y ahí hacen un trabajo parecido al que nosotros vamos a estar que estamos haciendo desde hace ya bastantes años. Sin más, les dejo a ustedes con Maite y con Suberri, que nos explicarán cómo se ha ido desarrollando este libro que explica un poco las colecciones que la Diputación Foral de Guipúzcoa adquirió para, primero, un almacén que teníamos en un lugar que se llama el infierno, perfectamente puesto, porque era como un infierno aquello, y que luego pasamos a Sacein, a una gran, un local importante de más de 60 metros de longitud por 8 metros de ancho y 5 de alto en dos plantas, en donde cuando la Diputación nos dejó ese lugar para que trabajásemos sobre la colección que íbamos adquiriendo, el local estaba vacío. Yo el día que me jubilé, cuando tenía 65 años, había de la pieza cero que entró en la Diputación, la 1, a la que dejé cuando me jubilé, había comprado unas 17.000 piezas, de diferente volumen. Luego llegaban otras piezas también, ahí también estaba el almacén que suministraba objetos y para el depósito del Untzi Museoa, del Museo Naval que está en el puerto, y de ahí pasó a un nuevo edificio potente, importante, que es Gordailu, que está en Irún, y ahí están en unas condiciones fantásticas, no como las que teníamos nosotros, unas condiciones fantásticas y puestas ordenadamente, pues los materiales etnográficos y también los de obra cultural, que están también, y lo que es el depósito de prehistoria y arqueología de Guipúzcoa. Es un edificio magnífico y que poco a poco también se va llenando, ¿eh? Porque poquito a poco, pues, estos parece que son enormes, pero luego yo no sé, llegan cantidad de objetos y se van llenando. Les dejo a ustedes con esta pareja fantástica que tengo. Yo creo que ya nos podemos ir porque has contado lo que vamos a contar. Bueno, ba, mila esker, Fermin, zure hitzegatikan, eta bai, merezi du. Mila esker, yo hasta me he emocionado, así que mila esker benetan, eta zuei guztioi etortzeagatikan. Como decía Fermín, hoy vamos a presentar un libro que, aunque nuestro nombre aparezca en la portada, es fruto de muchas personas que ya veréis y que ya vamos a explicar. Entonces, agradecer a todo el mundo, tanto por venir como por participar en el libro. El libro se llama Etnografia bilduma bat Gipuzkoarentzat, una colección etnográfica para Guipúzcoa, que resume un poco, lo que hemos intentado recopilar, que sería, desde los inicios, como Fermín ha dicho, desde la pieza cero, que forman ahora, hoy en día, la colección etnográfica de la Diputación Foral de Guipúzcoa, pues un poco ese proceso que parece que Fermín siempre hace hincapié en eso, que parece que estas piezas y estas colecciones se crean de la nada, y detrás de todo eso ha habido un esfuerzo de muchísima gente, ha habido muchísimo trabajo y hemos querido dejar eso recogido de una manera un poco, bastante amena de leer y personal también. Lo hemos hecho mediante entrevistas y mediante colaborando con diferentes escritores y un poco vamos a resumir lo que vamos a contar. Voy a hablar yo un poquito ahora en castellano y os voy a explicar los capítulos del libro muy por encima y luego ya Maite contará el primero, que es el que firmamos entre nosotros dos y Fermín también, que es el que empieza un poco resumiendo cómo comenzó esa colección etnográfica y que se titula el capítulo ese, una colección creada de la nada, la colección etnográfica patrimonial de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Como veis, este es el libro que impulsamos desde Aranzadi gracias a la ayuda de la Diputación Foral de Guipúzcoa y también gracias a la elkarlana o al trabajo en equipo con Gordailua. Lo hemos llamado así y comentar un poquito anecdóticamente que el libro está lleno de dibujos que nos ha hecho el propio Fermín, que le pedimos una serie de dibujos de piezas que a él le parecían emblemáticas y hemos querido decorar también con eso el libro para que veáis, que lo hemos hecho por nuestra parte con todo el mimo que hemos podido y pidiendo cositas pequeñas así para que luciera un poco. Decir también que es el tercer libro de lo que llamamos Aranzadi Etnografia Bilduma, que sacamos adelante gracias también a la Diputación Foral de Gipuzkoa. Empezamos el primero, que era solstizioen inguruko ospakizunak, Nafarroako zenbait hizkeratan emanak, de nuestro compañero del departamento Koldo Artola. El segundo que presentamos el año pasado fue 500 años de presencia vasca en el Atlántico Norte, también de Miren Egaña, del miembro del departamento, y este sería el tercero. Esto es una colección que nos permite de manera barata y de manera muy asequible publicar una serie de trabajos etnográficos que veíamos la necesidad de ir publicando, ir dejando en papel, que aunque hoy en día parezca que todo esto en internet y todo está colgado en la nube, nos sigue gustando hacer estas pequeños trabajos que siempre quedan en las bibliotecas y con el tiempo se terminan siendo de referencia. Estos son los tres que llevamos por ahora, a ver si vienen más. Bueno, como lo que comentábamos, los editores, como editores estamos Maite y un servidor, el director de la colección como tal, el que coordina un poco, bueno, el que supervisa un poco la colección sería Fermín, como director del departamento de etnografía. El coordinador de las ediciones, un poco, el que lleva un poco el ritmo de coordinarlo sería Juancho Aguirre, que me pone cara rara como que no, pero básicamente es lo que has estado haciendo, coordinando, impulsando este libro. La maquetación es de Didart, de Oihana Pagola, nos lo ha imprimido Michelena, Artes Gráficas, y bueno, pues nos ha ayudado tanto la sección de Cultura de la Diputación Foral de Guipúzcoa, y gracias a ello pues sale este libro adelante y lo hemos podido imprimir. Los objetivos generales, como decía y como ya Fermín ha mencionado y mencionaremos una y otra vez, sería dejar recopilado y dejar escrito todo este trabajo que se ha hecho durante años para crear lo que ahora es Gordailu y la colección que ahora acoge Gordailu, y un poquito, no sé si homenajear o por lo menos que quede constancia de toda esa gente que ha trabajado, que ha puesto esfuerzo y que al final Fermín siempre dice que ha costado sudor y lágrimas siempre hacer esta colección, pero que la ha hecho muy, muy a gusto. Pues bueno, es lo que hemos querido dejar un poco escrito y recopilado. Ese era el objetivo principal de esta colección. La presentación nos la ha hecho el diputado de Cultura, Arkaitz Millán Etxezarreta, ha hecho la presentación del libro y bueno, resume un poquito muy bien, de manera muy breve, lo que vendría siendo el fin de este libro. Después tenemos el prólogo de Gabriela Vives, aquí presente, que la veo, eskerrik asko etortzeagatikan, que es ondare historiko-artistiko eta artxibo zerbitzu burua, eta pues también lo mismo, resume en el prólogo de manera muy, muy concisa el trabajo que Fermín y todos los demás han venido haciendo hasta que hoy en día se ha creado Gordailua, y es muy importante también pues eso, esa mención a la gente y a todo ese esfuerzo. El primer capítulo sería una colección creada de la nada, lo que hemos dicho, que la presentará después Maite. Y pues bueno, firmamos entre los tres, ya que pues lo hemos hecho mediante entrevistas, mediante recopilación de diferente información. Maite luego comentará cómo se ha redactado ese capítulo. El siguiente capítulo sería de la Gambara al inventario del patrimonio mueble de Guipúzcoa, Zaharkinak, un proyecto original e innovador que merecía un capítulo. Lo ha escrito Aizpea Leizaola Egaña y bueno, yo creo que es importante este proyecto, que hoy en día se dice fácil el trabajo que se hizo, el trabajo que se consiguió hacer con todas estas exposiciones, con todas estas ediciones de Zaharkinak, pero bueno, nos parecía que era importante que estuviera en este libro porque ha contribuido muchísimo a la etnografía de Guipúzcoa. El quinto sería Gordailua, Centro de Colecciones Patrimoniales de Guipúzcoa, 10 años de una realidad compartida, escrito por Maite Barrio y Jon Berasain, que resume un poquito el salto que se da, como antes mencionaba Fermín, de los almacenes Infierno y Sacem a lo que hoy en día es Gordailua, como centro puntero y como centro de colecciones mueble, de patrimonial mueble, que lo que vienen a describir un poco sería cómo se gestiona, cómo se conforma ese centro, y está muy bien, lo hemos encajado como es el tercer capítulo, pues un poquito porque vendría cronológicamente como el siguiente. Después tenemos el artículo de Xabier Kerexeta Erro, también aquí presente eta mila esker etortzeagatikan, bilduma etnografikoa Gordailuan, Obabatik Euskal Eurohirira, un artículo ya igual más personal desde la primera persona, desde la experiencia, Xabier, como había participado junto a Fermín, creando esas colecciones y en ese trabajo de lo que luego se convertiría Gordailua, nos parecía también importante que estuviera él presente en este libro y resume muy bien también todo ese proceso de los almacenes, de la colección de etnografía y de todo el proceso que se hacía de limpieza y tal de materiales. Yo creo que es importante este capítulo también. Y terminar. Lo hemos querido un poquito redondear con Bidebietako etnografia laborategia ibilbide luze baten emaitza, ya que hoy en día seguimos trabajando desde Aranzadi en etnografía, con la colección principalmente de Fermín Leizaola en Bidebieta, en unos locales que nos han cedido para este fin. Pero aparte de esto hacemos muchísimas otras cosas también para la Diputación y dentro de la etnografía. Entonces hemos querido como cerrar ese capítulo un poco del libro, pues contando lo que estamos haciendo en estos momentos nosotros, que también cierra un poquito esa época con la catalogación de la colección propia de Fermín, y bueno, pues lo hemos querido englobar de esta manera y cerrar el libro de esta manera. Y bueno, yo mencionar, que me parece importante, Fermín siempre nos dice que lo no vivido es difícilmente interpretado. Este es el único capítulo que sí que hemos vivido y sí que podemos interpretar. Los anteriores, pues para nosotros, el que hemos escrito entre Maite y yo y Fermín, pues bueno, pues no, nunca lo hemos vivido, es algo que admiramos, todo el trabajo que se hizo, pero que nunca lo hemos vivido de primera persona. Entonces a nosotros nos emociona y nos da... realmente nos motiva todo esto que se hizo y bueno, pues quería mencionar esa frase que siempre Fermín nos dice y para este libro no hemos cumplido, que es de Barandiarán, eso es, hay que citar todo. Y bueno, pues esta es la primera hoja del libro y va en tónica de lo que digo, pues nuestro agradecimiento a los autores de esta publicación y a todas las instituciones y personas que a lo largo de los años han hecho posible impulsar y completar esta colección, que básicamente es a lo que hemos querido llegar con el libro y lo que resumimos con todos estos capítulos. Entonces ahora os dejo un poco con, ya ahondamos en el primer capítulo, lo va a contar Maite en euskera y os dejo directamente con ella. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Eta, bueno, Zuberrik aipatu duen bezala, ba, nik lehenengo atal hau, liburuko lehenengo atal hau aipatuko dizuet. Hortxe ikusten duzue, Zuberrik aipatu doia izenburue. Eta bueno, helburu bezala, testu honen helburu bezala, ba, bueno, da, Gipuzkoako Foru Aldundin bilduma etnografikoa osatzeko, ba, prozesu horren edo egitasmo horren rekorrido historikoa biltzen do bilduma honek. Bilduma honek ez barkatu, kapitulu honek. Zehazki biltzen do lehenengo etapa, hau da, 1985etik, 2009a eman zana. Zeatik biltzen do etapa hori, ba, hain zuzen ere garai hortan Aranzadi Zientzia Elkarteko etnografia sailak eta aldundiko kultura sailak hitzarmen bat, sinatu zutelako, ba, hain zuzen ere etnografia, bultzatzeko, zabaltzeko eta, bueno, ba, bide hontan jarraitzeko. Besteik gabe igual, hasi aurretik, atalak aipatuko dizkizuet, kapitulu honek azpi atal batzu dauzke, 8 die. Eta, bueno, lehenengoa litzeke introducción, oraintxe bertan egin dizuetena, aipatzen da. Bigarrena antecedentes, origen de la colección, colecciones adquiridas, depósitos de patrimonio, Zapatari Sacem, aipatu dienak ja. Otros trabajos realizados, una nueva etapa, gordailua, eta conclusiones. Bueno, ba, Zuberrik aipatzen zuen bezala, Ferminek bai lehenengo pertsonan, kontatu du eta idatzi do atal hau, baino, Zuberri eta biok, ba, bueno, hirugarren pertsona absoluto batetik, idatzi beharra genduken kapitulo bat da, eta horregatik, ba, bueno, elkarrizketataz baliatu gea, alde batetik, Fermin Leizaola Calvo egindako, elkarrizketatan, eta bestalde, ba, Maria Jesus Aranburu, 90garren hamarkadan, kultura diputatu izan zan, ba, pertsona honen, elkarrizketatan. Bestalde, ba, bueno, bibliografia baita kontsultatu deu, Arantzadiana, alegi, Arantzadiko urtekarie kontsultatzea oso garrantzitsua izan da, ze, bueno, azkenen, urtero urtero kontatzen die, ba, ekipo arek garai hartan, egin zituen, lanak. Bestalde, ba, bueno, informazioa kontrastatzeko prentsa ere kontsultatu da, eta amaitzeko, ba, bueno, garai hartan aurrera eraman zien proiektun, ba, kartelak eta ere kontsultatu die ikusi ahal izateko. Bueno, anekdota bezala aipatu, bueno, saiatu gehala, atal hau edo kapitulu hau pixka bat, amenoa izaten eta pixka bat anekdotikoa bihurtzen, eta horregaitik, ba, atal bakoitza dago, anekdotaz beteta, hola ikusten ditugula, espaziotxo batzuk daude, ez, ba, entrevista hauetatik ateratako pasarte edo kontakizunekin, ez? Eta hor, saiatu gea, ba, bueno, Ferminek edo lehenengo pertsonan kontatutako historiek sartzen, ba, bueno, pixka bat, ilustratzeko nolabait, nola bizi izan zuten beraiek, ba, prozesu guzti hau. Bueno, behin sarrera kontatuta, ba, pasatzen naiz, antecedentes atalera edo aurrekarien atalera. Eta, bueno, ba, liburu hau, bueno, atal hau, zentratu behar da, edo testuinguratu behar da, hogeigarren mendeko bigarren erdialden. Hain zuzen ere, ba, bueno, ja, frankismo garaiko, ba, prohibizionismo hori eta alde batea utzita, garai hortan hasi zan sortzen edo birsortzen, ba, euskal kulturarekiko eta gure zanarekiko, zea bat, ez? Birsortze bat edo aldarrikatze bat, ez? Ba, hitz egin daikeu dantza mundutaz, musika, tradizio, betiko tradizioak, baina tarten baita ere, hitz egin daikeu, ba, gure kultura materialaren ingurun, ez? Eta adibide asko dauzkeu, ba, 50 urte horietan eman zien zenbait egitasmoz, ba, bueno, kultura material hau, aurrera eramateko eta babesteko. Adibide bezala, atala honetan, batzuk aipatu ditugu, lehenengoa jarri dugu adibide bezala, 24. Fiestas euskaraz edo izan zenak. Bueno, fiestas euskaraz, aspaldidanik, ospatzen ari zen, baino, 1977ko, ediziok eukizon berezitasun bat. Eta berezitasun hau izan zan, lehenengo aldiz, artisautza bizia edo feria de artesanía, ba, este, artesanía, viviente esaten dana ospatu zala. Ze esan nahi du honek? Ba, bueno, edizio hortan, Euskal Herriko zenbait artisau konbokatu zien, ba, feria horietan, beraien lana in situ egiteko, eta, bueno, publikoak ikusi ahal izateko beraien lana nola egikaritzen zuten, eta aldi beren, ba, bueno, beraien produktuk saltzeko aukera izan zuten. Tarten etorri zien, bueno, Centro de Atracción y Turismok, antolatzen zituen, ez dutela esan, eta etorri zien edizio hartarako, ba, bueno, uztargilek, ikazkinek, goiaregilek, eta, bueno, egia esan, arrakasta itzela auki zon, oso ondo saldu zien produktuk, artisau hauen produktuk, eta, bueno, ba, nolabait, feria honekin erakutsi zan, euskal gizartea, ba, bueno, sentsibilizatzen edo hasita zeola, galtzen ari zan kultura material honen, ba, mantentzen, ez? Ba, erosketa horiekin erakusten da azkenen, ba, bueno, ba hori, preokupazio badaula edo interes badaola, pieza horien, originalidadeen edo bakantasun hortan. Orduan, festa hauez gain, errepikatu zala, esan beharra dago baita hau, beste urte batzutan, feria hau, argitalpenak dauzkegu. Garai hortan baita hasi zien, Euskal Herriko kultura materialan arloko, zenbait argitalpen ateratzen objektu zehatz batzunak, adibidez daukeu, Luis Pedro Peñan Largizaiola Vasca, 1974koa, ez? Ba, bertan Pedro, Peñak, ba, bueno, azaltzen ditu, ba, tipologia desberdinak, ezaugarriak, eta beste adibide bat, pantailan ikusi dezakeguna da, pues, Enrique Ibaberen nota sobre la cerámica popular vasca. Hau da, 1980koa. Ba, bueno, nolabait, liburu hauei esker, gure kultura materiala, balio kulturalen jartzen hasi zan, baina aldi beren ekonomikon ere bai. Ze esaten dan bezala, después de visto todo el mundo es listo, ez? Eta azkenen, ba, liburu hauen, argitaratzekin, ba, bueno, jende hasi zan interesatzen pieza hauetan, eta, ba, adibidez, antikuario askotan, ba, bueno, balio ekonomiko asko irabazten hasi zien. Baina, bueno, gauza hauek erakusten digute, ba, ja, pixka bat saltxa bat zeola, ez? Ba, bueno, gizarte tradizionalaren inguruko galera horri eusteko. Bigarren atalak, Origen de la colección, izena do, Departamento de Etnografía de la Sociedad de Ciencias Aranzadi y la colección de Ignacio María Achucarro. Bale, izen hau, nundi dator? Ba, hain zuzen ere, bi faktore hauek, juntatu beharra izan zien bilduma honen, bueno, hazi edo ereiteko, ez? Ba, aipatzen genuen, garai hortan edo bir sortze hortan, ba, bazan Aranzadi Zientzia Elkarteko etnografia sailen, ba, taldetxo bat, interesatuta zegoena baita, ba, bueno, sartuta zegoena baita dinamika hortan, ez? Euskal kultura, garatzen, badugu adibidez, ba, Euskal Herriko Atlas Etnolinguistikon, publikazioa daukeu, ba, hitzaldik ematen zien, irterak egiten zien Euskal Herriko puntu desberdineta, eta esango nuke zutela baita ere sentsibilizazio berezi bat kultura materialen, euskal kultura materialekiko. Zergatik esaten dut hau? Ba, hain zuzen ere adibidez Fermin Leizaolak 70. hamarkadatik ja bere bilduma propio bat garatzen ari zan, bilduma etnografiko bat. Eta berak ere ezagutzen zituen, beste hainbeste bilduma zale, ba, bueno, gure Euskal Herriko kultura materialaren, ba, bueno, errepresentazio potente bat zeuketenak. Eta hortan, Ferminek bazon pertsona bat, bereziki interesatzen zitzaiona, bildumazale bat, zala Ignacio Maria Achucarro, argazkian ikusten deuna. Bueno, Atxukarro zan, pertsona bat, bueno, errezildarra zan bea, baina Zegaman bizi zan, eta pertsona honek, zeuken, bueno, sortu zon museo bat, museo txiki bat Zegaman, ba, bueno, bere bilduma erakusteko, ez? Baino, adinen aurrea zijon, eta, bueno, Ferminek harreman asko zeuken, Atxukarrokin, eta ba, Ferminei preokupatzen zion ze izango ote zan bilduma hortaz. Adinez aurrea zijoan, eta, bueno, ez ote zan galduko edo, eta hasi zan Fermin pixkat pentsatzen nola hein, ba, bilduma hau, ba, bueno, bilduma honen galera nolabait ekiditeko. Eta hortan, ba, bueno, bere pentsatze horietan eta bere burugorkeritan, asko ezautzen deunak, ba, bueno, bakigu burugor xamar dala, erabaki zon 80. hamarkadan, bueno, ba, aldundiko autoritatekin, bueno, harremanetan jartzea eta komentatzea, ba, bueno, ba, Gipuzkoa oso, zona aberats bat zala, kultura materialekiko, eta, ba, bueno, ba, interesgarria litzakeela aldundintzako, ba, bilduma propio bat sortzea, eta bueno, ba, ondare mota hau, ondare mota honen galera ekiditea, ez? Eta hala jo zon, Imanol Muruangana, zala garaiko, kultura diputatue, eta, bueno, ba, hitzarte batzun, ondorioz, ba, bueno, erabaki zan, erostea, diputazioen partetik bilduma hau, biablea ikusi zan, eta horrelaxe, ba, bueno, Imanol Murak ere eskatu zion Fermini, ba, balorazio ekonomiko bat egiteko bilduma honena, eta holaxen, ba, Atxukarron bilduma izan zan, lehenengo bilduma edo lehenengo erosketa, aldundin partetik. Beraz, germena edo, ez, Atxukarroren bilduma izango litzeke. Horrela, ba, bueno, 1985en, hau, lan hau burutzeko hitzarmena, aipatu duten hitzarmen hori sinatu zan, etnografia sailen eta kultura sailen tarten. Bueno, hor daukazu argazki bat baita garaiko, etnografia sailena. Bueno, hirugarren atalea pasatuz, ba, colecciones adquiridas edo, bildumak, ez? Erosi zien bildumak. Atal honetan, saiatu gea, ba hori, pixka bat, enumeratzen ze bilduma, erosi zien 25, hitzarmeneko 25 urte horietan. Eta, bueno, ba, urte horietan, izugarrizko objektu pila bat, bildu zien, izaera guztitako, ba, zer esan, lanabesak, erremintak, ofizio desberdinetakoak, hilarrik, eta, bueno, generalki erosita, lortu zien, eta erosi zitzaizkien, ba, bueno, aipatu duten bezala, ba, bildumazalei, edo partikularrei, edo, bueno, antikuarioei ere erosi zitzaien zerbait. Eta, bueno, denak ezin ditugu aipatu, baino behintzat aitzindari batzuk, aipatu nahiko genituzke, eta tarten, ba, bueno, esan deuna, ez? Ignacio Maria Atxukarro izan zan lehenengo erosketa, eta esan deuna, ez? Bilduma hau 1100, objektuko bilduma bat izan zan, nekazaritza lanabesak, baxera, egunerokotasuneko objektuz, bueno, osatuta zeon. Baino, hau izan zan 85en. Baino, bueno, behin erosketa hau egin da, ekipoa, etnografiako ekipoa konturatu zan, ba, bueno, oraindik ere falta ziela, gure lurraldea, errepresentatzen duten, ba, objektu batzuk, ez, eukitzea. Eta hola, ba, bueno, hau, preokupazio hau Imanol Muloari adierazi zioten, eta erabaki zan, Manuel Laborde Berlindenen, bilduma ere erostea. Manuel Laborde Berlinden, bueno, ezaguna zan, Aranzadiko ekipon partetik, izan ere bea, Aranzadiko fundatzaileetako bat da, be ingenieri industriala izan zan, eta bueno, bilduma zaharre borrokatu. Orduan, gizon honek, Zerainen, Burdinola museo bat, eraikita zeuken, eta hau ere, ba, adinen aurrea zijoanez, proposatu zitzaion, bueno, Ferminek proposatu zion, bueno, ba, a ber, aldundik, bilduma erosiko balio zer irudituko litzaioken. Baiezko bat eman zon, eta beraz, ba, bueno, ba, 1800 pieza erosi zitzaizkion, batez ere forjaz osatuta. Baina hala ere, puntu honetara iritsita, ba, ikusi izan zeramika edo, gutxi errepresentatuta zegoela bilduma hontan, eta horrela, erabaki zan, Fernando Díaz Perali, hau, honek antikuaro bat zun Donostin, eta izugarrizko bilduma bat zeuken, bai euskal, zeramikagintzakoa eta baita penintsula guztikoa ere, eta orduan, gizon honi erosi zitzaizkion, 1300 pieza, zeramikazko edo zeramikanak. Kutxon zeuken, bilduma hau, Trebiñuko, bueno, beak, zaharberritutako zea baten, zona baten, eta, bueno, handik ekarri zien. Beste adibide bat, Gregorio Aramendina dugu. Aldundiak erabaki zon, baita ere interesgarri litzekela momentu hortan aktibon zeuden, artisauen, objektuk ere erostea. Eta Gregorio Aramendi zan, Zegamako zeramikagile bat, momentun aktibo zeona, eta orduan, berari ere, beste hainbeste zeramika, tradizional erosi zitzaion, Euskal Herrikoa batez ere, pitxarrak, katiluk, pegarrak, eta, bueno, tipologia hontako piezak gehien bat. Gero, etnografia ekipok ere lagundu zon, garaiko Untzi Museoa eta oraingo Euskal Itsas Museoa danan, bilduma, handitzen edo, ibili zan, batze ematen, ez, barkuk, lanabesak ere bai, arrantzakok, liburuk ere bilatzen ibili zien, eta lagundu zuten beste batzun artean, bilduma hau ere, aldundin bilduma hau ere osatzen. Eta gero, partikular asko etorri zien, gerora, Joan Gorriti, Andres Yeregui, etnogintza taldek ere, saskigintza, bilduma oso potente bat, hartu zitzaion, Xabi Otero, Plateria Satostegi, eta tarten, antikuarioak ere bai. Ezin denak aipatu, baina, bueno, La Chatarreria Donostin, Idiazabalgo Norberto Oiarbide, Carmelo Boneta, eta, bueno, bukatzeko beste, konpra handi bat izan zan, 1994en nintzana, Porcelanas Bidasoaz enpresa zanan, produktuk. Hau, honi 3600 objektu erosi zitzaizkion bere garaien, nahiz eta gerogo ere erosi zaizkion beste hainbeste, eta konpra hau ere oso potentea izan zan, eta Ordailun ere txoko bat aparte dauke, eta horixe, bildumai dagokionez, hori. Laugarren atala. Laugarren atala zentratzen da, almazenetan. Aipatu ditugu bildumak, aipatu dugu lana edo nola egin zan, baino, bilduma guzti hauek nonbait gorde barra zeuden. Orduan, atal honek, hori azaltzen du. Ferminek aipatu duen bezala, zapatarin sartu zien lehenengo, edo atxukarron erosketa lehenengo, zapatarin sartu zan, edo infernun. Hau zapatarin, bueno, Donostiko zapatari auzon dagon, almazen bat da. Eta, bi pisu zeuzken, eta, a priori leku interesantea zan, gordetzeko, bilduma hau gordetzeko, baldak, jarri zien, eta, pixka bat, habilitatu zen espazioa, ez? Baina, azkenen, gauza ez da almazen soil bat, gauza ez da ekipok ez zon iten, bilduma hau almazenatu eta listo, ez? Lan bat zeon, bilduma hori prozesatu beharra zeon. Eta hola, lan prozesue, sistematizatu zuten, eta, lehenengo egiten zana zan, bilduma bat erosten zanen edo lortzen zanen, eramaten zan zapataria, deskargatzen zan, eta beko pixin uzten zien, garbitu bitarten. Gero, garbitzea pasatzen zienen, Manu Izagirre zanak, garaiko ondare zerbitzuko buruk, ideatu zituen piszina moduko batzuk, bertan, piezak ondoratu eta garbitzeko, ez, errezteko, prozesu hori. Behin garbituta, erregistro liburuetan inbentaratu beharra zeuden, objektu hauek, dena eskuz, claro, bere garaien hasieran dena oso, dena manuala zan eta hola egiten zan. Kodigo bat asignatzen zitzaion pieza bakoitzai, eta sigla jartzen zitzaion edo kodigo hau jartzen zitzaion objektuei berai idatzita. Edo argazki batzuk ateratzen zien, nola edo hala, nahiko rudimentario hasieran, gero modernizatzen joan zan, eta gero ja, piezak gordetzea pasatzen zan. Gordetzeko irizpidek, asko izaten zien. Bazan, tamainen arabera, pieza txikinak, beko, handinak, barkatu, beko solairun, handina goran, tematikoki, bildumaka, bai, igual atxukarronak denak, zona baten, aldatzen joan zan. Eta lagun hauetaz aparte, etnografia ekipo honen, ardura zan baita, erosketa posiblek atzematea, ez? Igual, ekipotako pertsonatako bat, ekipoko pertsonatako bat, asteburun juten zan, mendia, eta ikusten baldin bazon baserrin baten, interesatuta zeudela, edo, Bueno, negozio bat edo egin zeikela, ba, bueno, hau, ekipoa enkargatzen zan, ba, balorazio ekonomiko bat iten, eta aldundira entregatzen, eta, bueno, pixka bat, lanak pixka bat sobrepasatzen zola, almazen huts horta, ez? Eta, bueno, zapatariko lehenengo fase hontan, ekipo nahiko potente bat eon zan, eta, bueno, ez dut inor horretaz ahaztu nahi, buru belarri haitu zienak hasieran izan zien, ba, Fermin Leizaola, Xabier Kerexeta, hemen daula eta eskertzen diotela etortzea, eta Josu Tellabide, baina, bueno, gero beste hainbeste jende eon zan, ba, tarten Rosi Lasarte, zahar-berritzailea, izan zala, Atxukarroren bildumako zati baten balorazio ekonomikoa egin zona, artelan erlijiosoen zatia baloratu zon. Eta garbitze lanetan, ba, ibili zien Socorro Romano eta, bueno, zendu zen, Jacinto Fresnillo ere bai. Eta, bueno, ba, aipatu dut, ba, a priori leku polit bat zala, ez, bilduma hau jasotzeko, baino, aldundia juntzan konturatzen, ba, bueno, ez zala hain egokie, zeren, bueno, ba, perkantze batzuk egon zien, 1992n, inundazio batzuk egon zien, pieza batzuk, bueno, ba, hondatzen hasi zien, eta hola, ba, bueno, erabaki zuten aldundin partetik, kultura sailetik, ba, bueno, aldatu beharra zegoela, almazena, eta horrela, ba, 1994en erabaki zan bilduma hau Sacemera pasatzea. Argazkin daukeu. Sacem izan zan garaiko, Gipuzkoako makina herramienta enpresa potentena, baina bueno, garai hortan ez zebilen oso egoera ekonomiko onen eta almazen bat aldundin esku gelditu zan. Orduan, ba, bueno, urte hortan, Fermin eta bere ekipoa, ba, bueno, dedikatu zien, bilduma guzti hau Sacemera leku aldatzea. 4000 objektu eraman zien, eta 2000 objektu zeramikakok, zapatarin gelditu zien han erreserbatuta. Eta holaxe, ba, leku hau, bueno, ba, askoz, egokigoa zan, handigoa zan, bi pisu zeuzken baita, bakoitza, ba, 1000 metro karratu baino gehiagokoa. Eta, bueno, leku hontan, ba, bueno, lan dinamika aipatu dizueten, berdina izan zan, gutxi gora bera, egia da, ba, bueno, garaiek aldatzen zijoatzela eta pixka bat modernizatzen juntzala, ez? Ba, hemen balda industrialak, kolokatu zien, kantileber sistemako balda batzuk baita egon zien, ez? Modernogo, ba, pieza pisutsunak gordetzeko, polipasto elektriko bat baita kolokatu zan, ez? Azkenen, mugimenduk eta errezten zitunak. Eta, bueno, baita ere hasi zien, antisilofago, bueno, tratamentuk ematen, ez, egurrezko piezai, Olatz Adunako enpresa baten. Eta, bueno, ba, hemen, bueno, ba, bigarren fase hau, ez, Sacemeko bigarren fase hau ez litzeke izango posible, ba, bueno, berriro ere Fermin, Josu Tellabide eta Juan Antonio Orejeza gabe, eta berandugo Josu, barkatu, Uxue Leizaola sartu zan, eta horiek izan zien potentenak, baina, bueno, dena den, hainbeste jendek lagundu zon eta beharrezkoa izan zan behien lana, aipatuko ditut Asier Agirre Sarobe, Alain Bon, Mari Jose Hernández, Anaiz Rodríguez, eta, bueno, piezan, mobilidadeen eta asko lagundu zuten baita Asier Izagirre eta Sebastian Lasak. Eta, bueno, ba, prozesu hontan edo etapa hontan hasi zan ja pixka bat, ba, bildumaren digitalizazioa. Ja hasi zan, pixka bat, ba, bueno, lehen aipatu dizuedan, ba, erregistro manual horiek, digitalizatzen, hortarako, ba, bueno, Uxue Leizaolak, datu base bat diseinatu zon, eta, bueno, ba, ja, ba, ekipoa dedikatu zan pixka bat, aurreko bilduman idatzitako informazioa bolkatzea, eta hortik aurrera, ba, ja hasi zan baita ere, ba, argazki hobego egiten, ez, ba, pixka bat, ja, ba, modernizatzen. Eta garai hontan, ba, 90garren hamarkadan, pixka bat paraleloki, Maria Jesus Aranburu, elkarrizketatu dugun hau, kultura diputatua, ba, bueno, bea konturatzen zan, nahiz eta Sacem, ba, bueno, nahi, leku bat txukun bat izan zeiken a priori, nahiz eta baita ere arazoak eman zituen, ba, bueno, Gipuzkoak bai merezi zola, ba, almazen bat, ba, ex profeso, ondare hau biltzeko, eraikitakoa, ez? Ba, goi teknikarekin, espezializatue, ba, zahar berrikuntza espaziokin, ikerkuntzako espaziokin, eta hola eta hola, ba, bueno, hasi zien, ba, hori, Gipuzkoako ondare bilduma zentro bat sortzen, ideakin. Behintzat ideakin garai hontan. Eta hor bukatzen da pixkat atal hau. Hemen ikusten ditugu argazkik, ba, Sacem, almazena, eta bueno, hor daukau Fermin, ba, argazki batzuk ateratzen eta pieza batzuk dokumentatzen. Gero, hurrengo atalak, ba, otros trabajos realizados izena do, eta dedikatu diogu, ba, pixka bat atera gea, bilduman sortze horri, Eta nahi izan diogu garrantzi eman baita, ba, bueno, eta, bueno, aipatu nahi izan dugu, ekipok bilduma hau sortzez aparte, beste hainbeste proiektu zeuzkela martxan paraleloki, tarten, ba, bueno, erosketak baloratzeena, gero Gipuzkoako ondare higiezinaren katalogon, bueno, eraikinek eta, bueno, obran segimendu ere egiten zon, Josu Tellabidek egiten zon gehien bat, eta, bueno, ba, hitzaldik ematen zien, udalak eskaturiko informazio bilketak baita, baina, bueno, garrantzitsuena, nik uste dut proiektu garrantzitsuenak paraleloki izan ziela, dibulgazio lanak, eta hauek izan zien gehien bat erakusketak, behin-behineko erakusketa batzuk, aurrera eraman zituen, hitzarmen barrun etnografia sailek, eta, bueno, ba, adibidez bezala ditugu, ba, buztingintza tradizionala, hoi eman zan 1997 eta 88 bitarten, bueno, ba hori, buztingintzan ingurukoa izan zan, katalogo bat egin zan, pixkat bilduko lukena informazio hau, eta Mutriku, Donostia, Arrasate ingurun, bueno, pues, itineratu zon. Gero, 1989in burdina edo hierro erakusketa ere aurrera eraman zan, Laborderen bildumatik hasita, nahiz eta gero beste hainbeste bildumatako piezak ere bildu zien, 450 pieza inguru selekzionatu zien erakusketa honetako, eta, bueno, hau ere itinerante izan zan, eta Donostia, Aretxabaleta, Beasainen, eraman zan. Baino, proiektu hauetan garrantzitsuena nik uste dut, eta euskal gizarteen edo gipuzkoarren behintzat, ba, bueno, arrasto gehien utzi duena izan zan, zaharkinak. Zaharkinak izan zan proiektu bat, ba, Gipuzkoako ondare etnografikoa balion jartzeko eta aldi beren aprobetxatzeko, honen katalogoa egiteko. Zertan zetzan? Ba, bueno, kuestioa zan, herri bakoitzera egokitutako behin-behineko erakusketak egitea, eta horretarako, animatzen zien herritarrak beraien etxetako, objektuk uztea. Herritarrak uzten zituzten, ba, bueno, nahi beste pieza, hauek erakusten zien, ba, frontoian izaten zan normalen, herriko frontoian pare bat aste hilabete bitarten, ekipoa, etnografia ekipoa, inventariatze lanetan egiten zan, eta bueno, gero ja, bakoitzak entregatzen zan bueltan, eta hontan zetzan, proiektu honek. 17 udalerritan aurrera eraman zan, urte askotan, 1989 eta 2004 bitarten, egon zan proiektu hau aktibo, eta bueno, ba, ba nahiko potentea izan zan, eta oraindik ere nahiko, bueno, proiektu pionero bat izan zan, eta marka utzi zon egia esan. Hemen dauzkagu argazki baita ere. Eta bueno, beste atal bat, zentratzen dugu pixkat gordailuan. Bueltatzen gea, almazeneta, lehengo azpiatal horta, ez? Eta kontatzen nizuen nola, 90garren hamarkadan ja, kultura sailetik, planteatzen ari zan, ba, espazio espezializatu baten sorrera hori, ez? Eta garai hortan, ba, bueno, planteatu zan bai, Donostiko Santa Teresa komentun, aber, ez ote zan posible, bueno, ba, jasotzea espazio hau, baina, bueno, azkenen, ba, bertan behera gelditu zan idea hori, eta, 1995 eta 1999 legealdi hortan, ba, Irungo Arretxeko gainean, aurkitzen zan, enpresa bat, aldundin eskutan geratu zan. Uri izena zon, enpresa honek, ez zan, bulego altzarin espezializatutako enpresa bat, eta, bueno, honekin, ja, ikusi zan, viable, ba, bueno, espazio horren sorrera, ez? Eta, ba, hor sortu zan, ba, gordailuaren ideia eta Gipuzkoako ondare bilduman zentroa bertan egiteko idea hori. Gordailu, ba, bueno, Gipuzkoako nahiz beste entitate pribatu eta publikoko ondare bildumak jasotzeko helburu izango luke. Eta hori, garai hortan, ba, izugarrizko aldunditik izugarrizko lana egin zan, ba, bueno, Gipuzkoako ondare higigarri guzti hori bertan gordetzeko, bai etnografikoa, noski, baina baita ere, ba, artistikoa eta jaurlaritzaren, eskumena zen, arkeologikoa ere bai. Eta, bueno, ba, 2007 exekuzio proiektuen hartu zen, Imanol Agote kultura diputatun, legealdi hortan, eta, ba, 2011 geroztik, Gordailun dugu, aldundin bilduma etnografiko hau. Beraz, ba, bueno, Sazemetik eta aipatu, Zapataren geldituta zeuden beste 2000 pieza horiek eraman barra izan zien, Gordailua, eta hori, ba, 2009, 25 urteren osten, erabaki zan, ba, bueno, ordu arte etnografia sailek egindako lan hori, lan horren eskumena, Gordailuko goi teknikariri pasatzea, eta beraz, hitzarmen hori, 25 urte atzera egindako hitzarmen hori, bukatzea. Eta gero ja, amaitzeko, konklusiones, atala, ondorio batzuk, hor ikusten dituzuenak, ez? Azkenen, 25 urte hauetan, aldundik egin zon eta jarraitzen don, lana egiten, izugarrizkoa izan zan, eta Gordailukin in zon apostue, oso potentea izan zan, gaur egun, Europa mailan nik uste dut erreferentea, nik uste dut eta guk uste dugu erreferentea dan, leku bat dala, bildumak gordetzeko eta kontserbatzeko espazio bezala, eta Gipuzkoa jarri do, hori, ez, ondare kontserbazioan eta babesten, mapan esango genuke. Eta etnografia sailai dagokionez, 25 urte horietan eta jarraitzen dute egiten, baina urte horietan izugarrizko lana egin zuten, 17.000 pieza bildu zituzten, izaera guztitakok, aipatu dituten, tipologia guztitakok, eta kolaborazio hori oso garrantzitsua izan zen, aldundiri oso eskertuta, nik retroaktibidadeekin azkenen politika, holako politikak eta holako hitzarmenak, bultzatu izanaz, eta bilduma hau osatu izanaz. Eta besterik gabe, atala hemen bukatzen da. Eta, horixe nahi baldin baduzue, salgai, jartzeko ekarri dugu hau, bilduma guztia ekarri dugu, baino liburu hau, 5 eurotan egongo da, gainerako beste bi liburukiak 15 eurota, eta horixe, eskerrik asko etortzeagatik, mila esker berriro, liburu hau posible egin duzuen guztiri, eta besterik gabe, eskerrik asko. Bai. Eta orain, norbaitek galderak baldin badauzke, altxatu eskue mesedez, mikrofonoa pasatzeko. Mikrofonoekin, mesedez. Zein izan zan lehenengo pieza? Pieza cero. A ver, Hori, Fermín, seguro honea. Al estrado. 17.386 piezas. Toma. La primera pieza, Fermín. ¿Qué cuál era? Sería alguna de la colección de De Achúcarro. De Achúcarro. Díaz, Xabier Greixeta dice Díaz Peral. Gordaiokoan Díaz Peral. 0, 0, 0, 0, 0, bat, bat, barra, 0, 0, bat, da Díaz Peral. Pero fue mucho después, ¿eh? Bai. Sí, pero no están exactamente en Gordailu las fechas, pero Eso ya no lo controlaba. Abrimos debate. Bueno, fue porque empezó con la primera exposición fue la de cerámica, no sé, se me ocurre que está ahí. Sí, yo creo que sí. Pues igual es por el por eso 87. que a la hora de empezar a registrar como tal, Ah, pues igual. Bai, la primera pieza, entiendo que la primera pieza que entraría como tal, como etnográfica, sería de la colección de Achúcarro, pero como catálogo, lo que se informatiza primero y hoy en día llega a Gordailu como la 00, sería Díaz Peral, supongo que será eso. Yo diría que sí, yo diría que sí. Porque también se hizo una exposición que circuló por un montón de casas de cultura de Gipuzkoa. Bai, galderatxo bat. Bueno, hemen azaldu dezute, hemen egin dan ibilbide guzti hau eta orain Gordailun jasotzen dena, eta nola bihurtu dan azkenean zentro hau edo, erreferente bat. Gau, hemen azaltzen denez eta gaina ikusita egin dezute, no, egin dan ibilbide hau, hau Gipuzkoan egin da. Bueno, ze gertatzen da Gipuzkoatik kanpo beste galtzeko zorian egon daitezke hainbat elementu edo zer gertatzen da Araban, Nafarroan edo Bizkaian baldin badaude batzuk eta hori gordetzeko ze politika dago edo ze arrisku daude edo irekita daude, ateak baita ere Gipuzkoatik kanpo daudena jasotzeko edo nola dago gai hau? Zergatik azkenean ondare hau ez da bakarrik gipuzkoarra, Euskal Herri guztiena da. Bueno. Bai, Fermin. En esta colección, que hicimos de materiales, Hay materiales que vienen de otros territorios, pero dentro de lo que es un ámbito de la cultura que algunos llaman pues cultura pirenaico occidental, ¿eh? Es un eufemismo para decir que no es vasca ni de... Entonces, perfectamente hay algunas piezas que proceden de Aragón, otras proceden de la raya sur de Soria y otras pertenecen a zonas de Cantabria. En el antiguo territorio, digamos, vascoide de Vasconia, era mucho más amplio que lo que es ahora, ¿eh? Entonces, por eso se ha recogido. En las colecciones, que no sé si se mencionan en este libro, de lo del legado, de materiales del legado, ahí hay también materiales para que sirvan de comparación, para que no nos creamos que somos los más grandes, los más gordos y los más coloradotes, ¿eh? Porque otros países, otros pueblos que están en la periferia y cercanos a nosotros, tienen esos mismos utensilios, o muy parecidos, muy parecidos. ¿Por qué? Para las soluciones iguales en diferentes pueblos se hacen cosas muy parecidas, muy parecidas. Nik aipatu baita, bueno, ez dut jarri nahi bere hauan, esan ez don ezer, baina Maria Jesus Aranburukin eukitako elkarrizketan, ba, beak bai aipatzen zon, 90. hamarkadan, ba, bueno, konplejo pixka bat bazutela Gipuzkoan edo aldundin, zen Bizkaiak bazeuken bere museoa, bere almazen propiokin, Arabak ere bai, eta hemen ez zeon museo bat, Donostiko udalak zeuken San Telmo, bai, baina udal bezala, ba, bueno, falta zan, pixkat, espazio bat, bueno, ex profeso edo berariazkoa, ondare mota hau, gordetzeko. Orduan, ba, bueno, bai, beste lekutan ere badaude lekuk, eta mediok badauzkate, bai, bai. Bai, galdera bat. Pieza zaharrenak adibidez ze bolarakoak dia, dakazuten pieza danen artean, zaharrenak noizkoa dia? Ze mendekoak? Yo creo que va a ser más fácil que te sientes aquí, Fermín? O Xavier, y nos bajamos nosotros. Efectivamente, hay algunas estelas discoidales, pues que son del siglo XV, siglo XIV alguna, pero claro, esas son piezas que están a caballo, que los que se dedican a arqueología, pues dicen que es arqueología, y los que nos dedicamos a estudiar, pues la cultura material, las costumbres y la religiosidad popular y los ritos funerarios, decimos que son nuestras. Bueno, ese es un problema que tenemos. En cuanto a esta pregunta de cuál es la más antigua, esto me resulta un poco parecido a esos artículos que aparecen, el último cucharero, el último no sé qué, y de repente aparece debajo de las piedras, aparece otro, ¿eh? Bueno, en cuanto a las piezas que no son estrictamente de los 20.000 kilómetros cuadrados que tiene Euskal Herria, contando los 3 territorios en Iparralde y los 4 en Hegoalde, los materiales que son de fuera de ahí sirven como materiales de comparación. Materiales de comparación que es muy importante para saber tipologías y cómo, justamente en las exposiciones de Zarkiñak, en el proyecto de Zarkiñak, una cosa que se veía claramente era las influencias cuando estábamos en las zonas periféricas de Guipúzcoa. Guipúzcoa tiene 1.998 kilómetros cuadrados, pues en las zonas periféricas, tanto del límite este con Navarra o el límite noreste con Laburdi, pues se ven que hay muchas piezas que provienen de zona francesa. ¿Por qué? Porque los baserritarras, pues digamos de los barrios de Semisarga, Jaizubía, Montaña, en la zona de Hondarribia, o de otras zonas de Errenteria o de Oiartzun que están de límite, pues tenían posibilidades de conseguir, unas veces en contrabando y otras veces comprándolo de forma normalizada, pues objetos, instrumentos que pertenecían a esas otras zonas, Si nos vamos hacia la zona sur, nos encontramos con piezas que pertenecen a zonas que están mucho más afincadas en la zona de Álava, en la zona de Álava. O si nos vamos hacia el oeste, pues nos encontramos con piezas que tienen forma como las que se usan en Vizcaya. Verbi gracia, pues por ejemplo, las layas. Las layas, a medida que nosotros avanzamos hacia el oeste, la laya, en vez de ser una horquilla estrecha y larga y con mango corto, se convierte en una laya mucho más ancha y también de horquilla larga. Y en algunas otras zonas del sur, pues nos encontramos con layas que tienen algo de parecido con las layas que hay en la zona de la Sakana o de la Burunda, que son horquilla ancha, mango largo y que se trabaja de forma diferente de cómo se trabaja con las layas cultivando, o sea, arando los terrenos en una labor pesadísima. Por eso en Navarra, José María Iribarren, el que hizo el vocabulario de Navarra, tiene una frase que dice, para decir que una persona es muy pelma, muy pesada, dice, joder, eres más pelma que el ayar, más pesado que el ayar, porque es un trabajo terriblemente duro. ¿Eh? Listo ba mila esker etortzagatikan da hoixe. Ba bihar beste hitzalditxo bat daukagu, Aizpea Leizaolak emango duna, eta hoixe gonbidatu denei etortzea bihar, eta etnografi 43. etnografi jardunaldi hau bukatzea. Esandakoa orain liburuekin kanpoan egongo gera, así que horrela ja itxi egiten dute, 5 eurotan saltzen dugu, así que animatu denei erostea. Hoixe, besterik ez, mila esker.